Kaixo, Geni? Seguro zaude. Oso, no? Hementxe, zurekin. Koizta ilusioa egiten zidan zukin egotea. Bere onartzea batu eta etortzen ustea batu. Noski, Eugeni. Azkenen nire ilusio handia egiten zuri ezagutzea. Anta, baina, noa naiz, gaude. Ba, nire bigarrengo etxera. Hau da nire estudioa, eta hemen egiten den lana. Hemen egiten ditut artelanak eta tatuajeak. Bi arlo diferente, baina arte munduan pixka lotuta daude. Bilak? Nego alditu nahi dizuna da lehenuko eta behin. Alde bertatu ikisekatu egiten dituzu esan dezakegu gogazpiak egiten dituzuna. Eta bestean tatuatzailea zera. Nola zain biaglo horiek. Bila, azkenen lanak antzeko dira bilak. Azkenen aurrena diseinatu eta marrazki bat aukeratu behar da kuadro bat egiteko edo tatuaje bat egiteko. Eta tatuajearen munduan adibidez, pertsona batekin hitz egiten duzu diseinu bat egiteko eta behin diseinu hori eginda, pasatzen gara tatuajea egitera. Eta obra arteko obra baten, berdintxu azkenen egin behar da aukeratu zer nahi dezun egin, eta gero, zure kasez, obra egin. Zer eman dizu diseinatzeak? Zer ematen diten? Segun batzutan, segun zer dan edo zer nahi dezun egin, azkenen gustoko egin behar dezun zerbait eskatzen dizu gorputzak eta hasten zara eta baino hasieran beti igual hasten zara zerbaitekin, baino bukaeran auskalo nola bukatzen dugu? Nik kontatu dizut bagazten dutela eta nik uste edo nire teoria da inoiz edo beti ezaizu aterako hain konkreto buruan daukazu bezala beti egongo da zerbait ezberdina. Baita. Eta gainera, esan dugun bezala, azkenen marrazki bat egitea bide bada. Hasten zara toki batetik eta dakazu igual burun zerbait, baina ja bukaeran bide hori pixkat okertu iten da beste batetik eta bukatzen duzu auskalo. Zein da orain arte plazer gehien eman dizut obrak? Plazerra, zein gehiago? Zaila da, oie, azkenen denak maite ditut. Baina esaiten dizut, ni hau egiten neoenean, pentsake hau nuen eta oso noetan nuen eta oso gustoa. Dakat obra bat dala ume baten aurpegia, Saharako ume baten aurpegia erretrato bat egin nuen, eta hori oso niretzako asko gustatu zitzaiten, ze ez nuen ni bakarrik egin, bi umekin egin nuen batera, eta beraiei esaten nien nola egin behar zuen pixka bat, eta gero nik duten itzan beraiekin batera. Azkenen bada beste forma bat, kuadro bat egitea. Eta gainera hori zuzenean egin nuen, jendearen gainean, jendearen aurrean, eta oso politia izan zen. Eta esperientzia berri bat, Noski baietz, azkenen zaila pixka bada. Ze azkenen umekin hasten zara zerbait egiten, baina gero marrazki hori ondo gelitzeko landu behar dezu pixka bat gehiago,
baina esperientzia oso politia izan zen. Bueno, tatua novela da. Nik uste nire iritzia betizena zaila dela tatuatzailea edo zailezetanikoa. Nola da azala hauekiko daukazun hauetan hori edo nola izan behar du. Bai, bira, tatuadore lana azkenen komplikatua da. Zergatik, egin behar dezun lana beste pertsona batekin. Eta azkenen zuk egiten dezun lana hori pertsona horrek eramaten du bere gorputzean. Eta gainera, teknikoki, gauza bizi baten egin behar dugu marrazki bat. Zer da gauza bizi baten marrazki bat egitea? Azkenen azala beti bere seinaleak ematen ditu, azitu egiten da, eta orduan ateatzen da, eta teknikoki oso mugatuta gaude. Eta gainera, ondo eraman behar da, teknikoki pauso guztiak ondo ateatzeko tatuajea. Ez da marrazki bat bezala, paper bat gaizki ateatzea bali bada, puskatzen dezu, eta zakarrontzi da. Baina azala, beste errespeto bat behar du. Orduan, lasaitasunakin hartu behar da, eta azkenen, teknikoki ikasi egin behar da, ere bai, dena bezala, baina horrek nahiko gauza importantea da guretzako. Eta azkenen, nola bizi guztiako da, dakizu, hor gelditzen dela. Orduan, errespetokin eta poliki egin behar dira lanak. Eta hori lortuta jendea konfiatuta dago. Bai, normalen jendea konfidantza auki behar du tatuadorean gan, ze bestela, ez bali badago konfiantza bilon arte, ezin da egin, hori da. Eta norbait deskonfiantza pixka bat bali badaka, guk egin behar dugu lan hori behar konfidantza eukitzeko. Orduan, horregatik pertsona bezeroarekin edo pertsonarekin hitz egin behar da. Gauzak ondo esplikatu eta horrela lasaiago gelditzen dira. Zenbateko izan da zuen tatuatzaile hauek lanak denbora gehienak zebait tatuaje guztiak ez dute denbora behar. Bira, badaude tatuajek 10 minutukoak. Eta daude tatuajek 12 ordukoak. Normalen ni tope bezala jartzen dut 12 orduko tatuaje bat. Eta badaude tatuaje oso handiak, eta igual egin behar dira 2 egunetan. Bai, eta pentsa ez, pizkar bat, edo beso bat, guztia egiteko, zenbat ordu behar ditugun egiteko. Gainera, suabe eta polik egun behar daiten. Orduan, nire rekordadia egun baten 12 ordu. Eta nola da 12 orduko zera? Prozesu hoi? Eta batez zera zientifikoa zebait nekeitua izango da. Bai, bira. 12 ordu horietan, azkenen hasieran beti lasaitasunarekin hartu behar da, eta behin tatuajea hasita, azkenen harreman oso zerkanua dakazu pertsonarekin. Azkenen 12 ordu egongo zara pertsona batekin eta gainera tatuatzen zaude. Guk egon behar dugu nahiko pendiente, zuek nola eramaten, pertsonak nola eramaten du mina, komodo daun, edo zerbait behar duen, pixak pendiente egoten gara. Eta horretaz aparte, sentimentalki, gauza pixkat intimoa da, egia esan. Eta segun ze tatuaje ere bai, geho eta gehiago da. Pentsa azkenen badao jendea tatuatzen dela, pertsonalki oso gauza importantea direla. Orduan, horretaz asko hitz egiten da,
Eta, bueno, da erlazio pixkat. Badula berean psikologikoa. Baitare. Baitare, azken, badaude kasu batzuk, pixkat psikologikoki guke mugitzen garela, eta bueno, beraiek azkenen oso normalen oso pozik ateratzen dira, bai momentu horrengatik eta bai emaitzarengatik, alergiaren emaitzarengatik. Eta horrela izaten da pixka bat gauza hori. Erakusketak ere egin izan dituzu, eta seguruzko esperientzia bezala zergatik ez da beria. Paziente batzuk ikustea edo pertsona batzuk esanaba goazen ikustea horrek zer egiten duen. Zaila da. Zaila da? Bai, erakusketa bat egitea zaila da. Edo ere izmego ebantu zen? Azkene, bai, zaila da. Jendea pentsatzen duen baino zailagoa. Zergatik? Nire kasun, nire obrak, nik egiten ditut nire sentimentuko gauzak. Orduan, pentsa azkene paleta batzutan jarriko duzu zure pertsonalki markatu zaituzten gauzak. Eta hori jendea ikusiko du. Eta jendeak ebai, pixkat esango dizu, zer sentitzen duen, zer ikusten duen, gustatzen zaion, edo zaion gustatzen. Orduan, nik esateten bezala, erakusketa bajartzea artista baten obrak da pixka bat artista biluzik jende horrean jartzea. Hora ese da. Nik horrela ikusten dut. Eta horregatik komplikatu da. Galera bat, igual, pizkaguntaren dituzeko ezea, edo gustatzen dantzea, edo zerbaiten bideo baten ikustien, zerbaiko egin Kejuez egin presentazioa egiten dituzunak. Zer dutu gelauko, zentua bergin. Zer lotura daka? Artea. Hoixe da. Artea zinen arlo oso handi bada, eta ze hortan diferente, azkenen zera diferente dira. Zer guztua da, horregatik, berri guk zure obrak agakatzen egon baga behin eta berriro eta oso ederrak iruditu zenpigu. Horregatik, egin nahi izan dugu alako pieza etxaba musikatik. Ikusi nahi. Oso ondo, noski baietz. Ikusi da. Zeletan herrizatik atontan poltsiko gutxien menpen. Hakerer negatu, bortizki gaitu astintzen. Erantzuteko gaude gure oiuta errentzez. Leio zabalak erein, hamaikabeko gela jasotzeko. Abestiak sortzeko, doinu ezberdinen intata gogoz. Itxasoari lekua, kentu dionak ura jasoko.
obrava bilduko bat, musika poliziak, eta nik esan duzu, bezeto oso politak dira, bihotz, eta bila esuka zuelo kalaka gombinatzea gaitu bene. Noski, hau zure etxea da. Ai, bauritzeko bai, handia da, Ezuko obeoi ebertea gaitu. Hemen azkenen jende asko etortzen da nire obrak ikustera ere bai. Eta jende asko umeekin etortzen da umeak obrak ikusteko. Hori, umeak, nola umeak zionatzen dute? Hori da oberena, umeak, bai. Umeak azkenen gelditzen dira pixkatola zenola dena ateratzen dute kanpora. Orduan, momentu batean esango dizu zer pentsatzen du normalen. Eta azkenen, asko, umeen reakzioa oso handia da, normalen. Eta adibidez, kuadro handi bat ikuste bali badute, asko. Nik uste, pertsona helduen baino gehiago deitzen diote artelanak. Igual ez dira denako izlente, baina badakatu behar signifikatiboa artista bentzatez. Izan leike. Bueno, bila eskalariko gombinatzea bainez. Zuri etortzagatik, oinaino? Eta bilaleko niago mugaiko izan busua urriba. Noski. Agur!